Ea ba, berriz hemen, ez? Sexuan hasi programan, eta Salva Telebistak eskaini digun aukera hau, ez da? Interesgarria eta polita iruditu zaigu, eta 16 programez osatutako programa bat da hau, gaurkoa 4. saioa dugu hau, eta gaur gorputzari buruz, egongo gara hizketan, ez da, Iratxe eta biok sexologoak gara, gerizpe proiektua dugu eskuartean, batez ere Baztan, Malerreka eta Bortzitietan, baina Nafarroa osoan ere mugitzen gara, eta aurreko saioetan egon gara, identitateaz, sexuaz hitz egiten, desiraz, hainbat gai jorratu ditugu eta gaurkoan gorputza dugu ardatz. Bai, pixki bat igual ere bai, aintzineko saioan gelitu ginelako, igual gogotxu biek ere bai, nik uste dut, egie da, sexologia mundu dela biei, maite mintzen dakun munduet, eta orden, hau helaraztea da, ontasolaztea iruditzen zaigula ere, arraspogite eta interesgarri duela, ez dela. Eta nire tortzen zait duda, igual galdera bat ola zehatza, lotzean gorputza eta sexualitateakin, biraztean hitzaden gatera garela bidea unitzetatik jorratzen, baina pixket galdera sexualitateak gure gorputzen non duen lekua, iruditzen zait galdera bat, bakoitzak ere egiteko, non du lekua nire gorputzean, nire sexualitateak non baimentzen zaio, eta non ez. Kuriosoa da nola sexualitateak gorputzan ere baituen bere baimenak eta bere ez baimenak. Hori da. Bai, eta batez ere ez, sexu hezkuntza egiten dugu, hitzaldiak ematen ditugu ere bai, eta batzuetan galdera hau ere egiten dugunean, ez? Bai, batzuetan jendeak ere ez dakin. Sexualitatea non dugun, gure gorputzeko ze zatitan, ez? Eta batzuek, erreferentzia egiten diote genitalei, edo orokorra, edo, batzuk emozioetan, baina egia da sexualitatea esango nuke gorputz osoan dugula, eta batez ere azalean, eta batzuetan azala begira organo sexualik handiena dela, eta batzuetan hasten zaigu, errexeago goaz genitaletara, eta batzuetan hasten zaigu, azken finean, gure baitan dagoen zerbait dela, ez? Nola emozio batek azaleraino, itundakun sentiaraztea, eta nola perzibitzeko dugun, organo handiena dela hankapuntatik, hile puntaraino daiena. Bai. Eta hor dagoela gure sexualitatea. Hori da. Oiolarrua ere non jartzen zaigu, leku konkretu batean, edo gorputzean sentitzen dugun sentsazio bat da, orduan, gai honen hasiera eman diogu horrela, eta pentsatzen dut, guretzat ere gai hau, sexologiak arlo profesionalean eta personalean eman digun oiolarru hori delako, eta guretzat ere importantea den gai bat da, gaur egun hontaz bizi gara gainera, eta ez guztiz, ez da, baina gure arlo profesional zati handi bat sexologia dela esango nuke, eta orduan hori da bai gorputzari buruz hitz egingo dugu, eta gorputzak ere anitzak direla, forma desberdin asko dituztela, kolore desberdin asko, eta sentsatzeko, edo sentitzeko modu desberdinek, gusto desberdinek, hau da... Gai oso handia, oso potoloa, eta aldi berean ere niretzat oso maitakorra, gorputzik gabe ez gara ezer, eta batzuetan ere aipatzen dugu ez dugula gorputz bat, baizik eta bagarela, gorputz bat, orduan, nik uste hori ere importantea dela, ze batzuetan, gaur egun, edertasun kanonekin eta edertasun ereduekin, eta hor ditugula, orduan, orokorrean, esango nuke ehuneko altu batek ez dagoela pozik duen gorputzarekin, edo den gorputzarekin, eta nik uste hor dagoela koska, hain zuzen ere, koska gakoa esan nahi dut, ulertzen baldin bago gure gorputza ez da guk dugun zerbait, baizik eta garen zerbait agian onartzen dugu gehiago, orduan, horri buruz egongo gara hizketan ez da Iratxe? Bai, eta gainera justu igual dela ere bai gehien kezkatzen dakuna, hainbertze sare soziala, hainbertze irudien munduen bizi garela orain, badu eragin bat ere bai honek, ze irudi jasotzen dugun, ze irudi diren gure referente, zenbat, hain anitzak izan ta, hainbertze gorputz izan, eta hain anitzak izan ta,
Eske denak dela referentziazkoak, ez? Erran nahi dut, nola ulertu behar dugu gure gorputze eta bertzen gorputze bi erreferentzia izan ta, ez? Gizon hegemoniko eder baten irudia eta emakume hegemoniko eder baten irudia, ez? Nork erten du zer den ederra. Nola zertaz ez naiz ni ederra, ez? Nork egiten hau ederra, zer da ederra. Eske... Oso gai zabala da, ez? Eta batzuetan edertasun hori, edo edertasun horretaz hitz egiten dugunean, ematen du kanpoko edertasunaz ari garela, ez? Eta barruko ere edertasuna ere hor dago, ez? Batzuetan askoz erakargarriagoa dena, ez? Emozioa, komunikatzeko duen modua esango nuke, ez? Edo, bueno, eta orduan, importantea da ere bai, ez? Hau gora aipatzea, ze batzuetan hasten zaigu, ez? Eta batzuetan ematen du bakarrik dugun gorputza, edo garen hobesan da, ez? Garen gorputza hori garela, eta egia da, ez? Medioek, jendarteak ere, ez? Bultzatzen duen edertasun kano hoiek hor badaudela, ez? Baina azkenengo urteetan ikusi dugu edertasun, eredu hoiek, alik eta atletikoenak direna, ez? Alik eta argalenak, eta orduan, batzuetan hasten zaigu, ez, badirela, badaudela gorputz mota asko, eta batzuetan helburu hori dugu, ez? Argalak izatea, atletikoak, orain modan jarri da ez, kirola, eta kirola ez bakarrik osasunarengatik, osasun nahi dut, kirola egiteak, kirola egiten dugu, eta ez, osasuntsua da kirola egitea, baina batzuen buruan sartu da ja obsesio puntu batekin, ez? Benetan, agian ez dela oso orekatua, ez? Batez ere edertasun eredu horretara hurbildu nahi dutelako, ez? Hoi hain nintzen orain pentsatzen ere bai, ez? Igual gizartea edo jendarten direndako erreferentziazko edertasun diren persona horiek, igual ere ez dutela bizipen positibo bat beren gorputzena, ez? Hau pasten dela unitzetan. Eta dugu, persona honen gorputz, eta guk usten duguna direla irudiek, beren photoshopa, beren, ez? Mugimendu gabeko irudi estatiko bat, baina hori dugu referentzia bezala, eta nola gero, ez? Hurbiltzen zarenean ere bai diskurtso pertsona horren historiara, pertsona bera ezagutzera, izan dezakeen bibentzia, txar bat, presioana, ez? Nahiz eta gorputz atletiko bezala, ez? Etiketatzen dugun. Gehiago, gorputzak aldatzen dire, erran nahi dut. Urteak pastu gala, gorputzak aldatzen dire. Daude etapa batzuk arron argi ikusten dela, ez? Aurra, nerabe, hor dela igual aldaketa handienak, baina ongero ere bai gaten dire aldatzen orden. Nola ni naizen gorputz hau, nola bizi alik eta, ez? Zainduen, maitatuen, eta lan bat dela, erran nahi dut. Ez dela erresa, azkenean bizi garen momentuen, badugula soinua unitz badagola, ez? Asotxa unitz badugula inguruen orden, ze zaila den. Baina pixka bat kuestionatzea ere bai, hainbertze gustoko edo referentziazko dugun gorputzo horiek ere, pixka bat, espektatiba horiek edo ideal horietatik ere nolabait jaustea, ez? Bai, batez ere importantea delako ere bai, ez? Jaiotzen garenetik hiltzen garen arte gorputzak aldatzen joango direlako, eta zentzu horretan egunero zaharragoa gara, ez? Eta ematen du zahartzarora inor ez duela hurbildu nahi, ez? Eta ezin dugu, ez gara, momentuz ez gara immortalak, ez? Orduan, ezakin nola esan, hau onartu behar dugun zerbait da, ez? Gorputzak aldatzen doaz, aur garenetik nerabe, gazte, nahi egunero, ez? Gure gorputza egunero aldatzen doa, gu garen gorputz hori, ez? Aldatzen doa, eta onartzea esango nuke dela, ez? Sexologiak ere, edo sexu hezkuntzak ere, ardatz duen zerbait dela, ez? Ezta gorputzak onartzea, ezagutzea, ez ditugulako ezagutzen. Niri oitortzen zaiten burutara, ez? Gorputzak aldatzen daiela, jakiteak erran nahi du, zuk bilatu behartu zula gauza berriek ere bai, ez? Batean lotu dut plazerrakin bezala, ez? Erran nahi dut, niri gaur plazerra sortarazten alauen zerbait baliteke bihar ez ez, edo baliteke bihar bertzen modu batera, ez? Orden, nola hau aldakorra den eta ulertzen saiatzen garen, gorputzaren aldaketak ere berdin daztela, ez? Aldatuz baldin badaie, ni bere gibeletik garen naiz ere bai esploratuz, pixket erte ginen kuriositate hori piztuz, ez zeinen importantia den gure gorputzak
bueno, jakin behar dugu nola funtzionatzen duten gure gorputzek ere bai, ez? Edo nire gorputzek nola funtzionatzen duen, zer behar duen, zer kiten dion, ez? Zer ez zaion gustatzen, non dauden bere mugak, non dauden... Bai, eta batzuetan importantea da, adibidez, alua duten pertsonen kasuan, nola baitere alua eta umetokia, esan nahi dut, haien zikloak, gure zikloak, emakumeok ditugun zikloak ere aztertzea, ulertzea, onartzea, ze horrek ere ematen digu gure gorputzaren ezagutza handi bat, eta orduan gurekin egongo da bizitza osoan zehar, gu izango gara gorputza bizi guztian zehar, eta orduan ezagutzea informazio asko ematen digulako gure gorputzak, eta orduan, hain zuzen ere, nik uste erregistratu behar direla, ez? Gure aldaketa emozionalak, fisikoak, eta ez alua dugun pertsonok kasuan bakarrik, ez? Gizonek ere, edo sakia duten pertsoneko besan da, esango nuke zikloak dituztela ere, agian ez da guztiz ikertu, ez? Eta igual ikertzeko... Badaude hola teoria batzuk, proposamen batzuk. Hori da. Eta orduan, azkenean zikloiek ere, uda berria, uda azkenatan egua gertatzen den bezala, edo gaua eta eguna gertatzen den bezala, ezin dugu ahaztu, aipatzen genuen aurreko saioan ere, ugaztuna garela, animalia garela, eta orduan informazioa ematen digutela, ez? Gure gorputzek hori da, orduan, hau importantea da ere aipatzea, ez? Eta batzuetan gorputzak ez ditugulako ezagutzen, eta pena handia da, ze informazio asko ematen digute, ez? Dena pasten da gorputzetik, ez? Dara nahi dut, emozioa, sentsazioak, dena dago, ez? Bai. Transmititzen dugu. Eta ez naiz bakarrik gure genitalak ezagutzeari buruzari, edo gure zikloak ezagutzeari buruz, ez dena, ez? Kontua da, egunero, nik aurpegia garbitzen dudan bakoitzean, konturatzen dudala, pikor bat atera zaidala, edo peka berri bat dudala, baina agian beste gorputzeko beste ataletan ez? Eta orduan, sexu hezkuntzare egiten dugunean, ikaslei ere, eta familiei, eta profesionalei esaten diegu ere, gure alua, gure zakiak ere begiratu behar ditugula tarteka. Zer gertatzen da, zakia duten pertsonen kasuan, zakia kanpoan dagoela, eta orduan, erresagoa da ikusteko, ez, edo aldageletan, edo igerilekuetan eta, edo ez dakit, ondartza nudistetan eta, erresagoa da, beste zakil formak eta, ez, zakil barrabil, hainbat forma, hainbat tamaina, hainbat, ez? Bai, hainbat zakil eta hainbat genital ikus ditzazkegula, baina alua dugun pertsonen kasuan, zailagoa da, ez? Normalean, hilez estalita dagoelako, batzuk entzun dute, noski, ze hau aipatzen dudanean ikasleekin, itxaso, baina batzuk hilak entzute, eta bai, noski, ez? Baina, emakumeen kasuan, edo alua duten pertsonen kasuan hobesan da, batzuetan zailagoa da, ez? Eta orduan, egunero nik nire peka begiratzen baldin badut, zeba ez dut nire alua begiratuko. Ez dut esango egunero begiratu behar dugunek, baina bai, prebentzio aldetik, agian, ez dakit, aluan, ez dakit, herpes bat, atera baldin bazait, edo pikorren badudala, edo dena delakoa, nik egunero, ez, edo mantxa txiki badudala, egunero, edo urtean behin begiratzen badut behintzat, erresagoa da detektatzea eta prebentzio hori egitea, ez? Ez dut orain esango egunero begiratu behar dugunik, baina bai, agian gure gorputzak ematen dizkigula hainbat pista, eta orduan, prebentzio aldetik ere ez, lehenagotik ere zerbait detektatu dezakegun zerbait da. Bai, gero, lotzen dut ez, pixket igual sarrerako galderakin ez, sexualitateak non ematen diogun leku, baina gero ala ere bai, gure gorputzan, ze zona dauden debekatuk eta baimenduek ez, behiratzen dugu gehiago edo behiratzen dugu gutiago. Ez bakarrikoi, ze zonak konparatzen edo erreferentzia egiten aldugu bertzeekin. Badaude, ez? Eskala desberdinak sortu direnak gorputzakiko, ez da? Batean okurritu zaigula gure gorputz ez dugula ezagutzen eta jazta. Hau ere izan da zerbait, ez? Pues bueno, eta batez ere igual emakumeen kasuan, ez? Emakumeen gorputzan bakoitza bere jabe eta izatea, nahi dut, historikoki heldu garelako ere bai karga batekin, ez? Eta orduen, zeinen polite den eta zeinen garrantzitsue ez, gure gorputz ezagutzea eta elkarbanatzea, ez, solastea, ez, adibidez, nolako diren gure zikloak, o nolakoa da, niri pasten zait, momentu hontan nagonean nire gorputza dagoela, edo zeinen ederra den ere bai, oi, ez? Bai.
Bai, eta honekin lotura ere ez, aipatu dugu aludoten pertsonen kasuan edo emakumeen kasuan agian gure zikloak edo hilekoari buruz hitz egiteko, ez? Nolabait ere, askatasuna handiagoa dugula edo elkarbanatzen dugula gehiago, baina adibidez, lehenengo eiakulazioetan, ez, gazte direnean oso gutxi hitz egiten da horren inguruan, ez? Sexu hezkuntzaren bitartez egia da, gero eta gehiago, ez, lantzen ditugula gai hauek, baina aurrekoan, ikasle batek galdetu zidan, bere lehenengo eiakulazioa mina egingo ote zion, ez? Eta orduan, egia da, ez? Gaur egun jakintza asko ditugula, hor sareak ditugu, ez? Sareetan gainera, adituak ere daude, eta adituak ez diren pertsonak ere badirela adituen gauzak esaten, ez? Baina batzuetan horrelako gauza hain niretzat, ez? Hain simpleak eta hain errazak, batzuetan, ez? Gazteek eta ezain gazteek dituzte kezka horiek, ez? Eta orduan, nik uste importantea dela, ez? Lehenengo eiakulazioei buruz ere, edo eiakulazioei buruz hitz egitea, hau da, gorputzari buruz orokorrean hitz egitea. Baina, oraindik ere, sexuarekin gertatzen den bezala, jende artean, esango nuke, gaia tabu adela, ez? Bai, segitzen du, bai. Heriotzarekin gertatzen den bezala, abortoekin, ez dakit, badira hainbat gai, ez? Gure jende artean, askatasun osoz ez dituguna, askatasun osoz. Ez sentitzen, ez? Igual hain aske solasteko. Hori da, baina esango nuke, hauek ere hautsi behar direla, edo tabu hauek hautsi behar direla, ez? Denak, igual denak ez. Edo zein lekutan hitz egingo dugu honen inguruan, igual ez, baina egia da nik uste gai importanteak direla jorratzeko. Eta batez ere familian, ez? Niri, ez dakit, egia da nire kasuan, nire familia nahiko irekia izan dela beti, eta sexu hezkuntza esango nuke ni familian jaso dudala, baina eskolan jaso dudan sexu hezkuntza, ez dela bat ere egokia izan nire ustez, hobea izan zitekeen. Jaso nuen pizka bat, baina jaso nuena eskasa. Bai, eta hildo horretatik ez da, importantea da ere, sexu hezkuntzaren garrantzia. Gaur egun ikasgai bezala ez dago, eskoletan, egia da Nafarroko gobernuak, ez, eskolaek duen laugarren ardatzan nolabait ere sartua dagoela, baina zalantzan jartzen dut benetako sexu hezkuntza egiten den, edo ez dakit, seguraski eskola batzuetan bai, besteetan ez, baina eta ere batzuetan profesionalen eskuetan gelditzen da hau, ez? Eta agian tutore edo irakasle batek gaiarekiko nolabaitereko atxikimendua baldin badauka, barduan igual gaia jorratuko du eta bestela ez, ez? Egia da, importantea dela, ez? Bai udalek, bai erakundek, bai gobernuek, nolabait ere, hau apostu egitea eta sartzea. Eta, are gehiago, lehen esan dudan bezala, familietan, ez? Familian egiten den sexu hezkuntzari garrantzitsuena dela esango nuke, ez? Eta gainera ezin dugu sexu hezkuntzarik ez egin. Demagun galdetzen digutela, aita, ama, eta zer da foiatzea? Hasieran ez, gure lehenengo inpresio igual da horrela. Ni sexologo izan dare, bai, seguraski hartuko dudala sustoa, ez? Agian bilatu dezaket momentua hori esateko, hori galdetzeko, agian bion artean, nik ere ez dut argi, liburutegira goaz eta aztertuko dugu, edo begiratuko dugu interneten, edo beste gurasoekin, edo begira maiti, hau izebari galdetuz, igual erreixeago erantzungo izu berak, zer dakit, ez? Baina importantea da familian ere ontaz hitz egitea, ez? Eta are gehiago esango nuke importantea dela gure bizipenetatik ere. Ez digo gure seme-alabei dena kontatu behar, noski, baina agian gure bizipenetatik abiatu gaitezke, ez? Edo batzuetan gure zailtasunak erakusteare bai, ez? Begira, neri gaio hau ere inkomoda egiten zait, edo begira nik etxean ere ez nuen sexu hezkuntzari jaso eta horregatik kostatzen zaitzuekin hitz egitea, ez? Bai, pixket solaste ginen zintzo izate horrekin, ez? Aintzineko programetako batek, ez? Hortan ere bai, zetaz guraso izateagatik jakin barra dugu, edo jakin barra da dena inguruen. Edo zertaz irakasle bate jakin barra du sexu hezkuntza iten, ez? Gauza bat da sentsibilizatuik egotia eta bere bizipen batzukin, ez? Mugitzea, baina bertze bat da, ja, ez nolabaiteko informazio konkretu bat, o teoriko bat adibidez sexu hezkuntzan, matea, ez? Eta familiek duten rola, bai, ados nago garrantzitsua dela, jakinta
beraiek ere dudaktuztela, eta haunitzek gaztei hori transmititzen diogunean, guk tailerrak egiten dugunean, ez, gaztei, nahiz eta ez dakitzen bat urte seksologia ikasi dudaktugu, ez? Eta sortuko dira, baina eske dudak izatea ona da. Erra nahi du, ez? Aizarela martxan, aizarela, eta ez bali badakigu zerbait, ez dakigu zerbait. Hori da. Eta gaur egun gainera ez, herramienta asko ditugu ere informazio hori bilatzeko, edo irakurtzeko, edo ez, esan nahi dut, ere, bilatu ezakegula, ez jakintasun horrek ere izan daiteke motorea pizten duen zerbait, ez? Orduan, bueno, bai, garrantzitsua da hori ere, bai. Bai. Eta pixket igual itzuliz, ez, gorputzetara, eta ni, bueno, tortzen zait, hezkuntzan igual erresago kusten dutelako, baina gero sare sozialak eta, bueno, zabalago direlako. Baina zeinen importantia den erreferente diferenteak izatea gorputzekin, ez? Adibidez, aintzineko programa batean ere bai solasten ginen aludu mutilak, zakildu neskak, zeinen importantea sutilki ere bai, ez? Igual liburu batean, eskolan, edo izan ditzagun referentzia desberdinek, izan ditzagun aukera desberdinek ulertzeko, eta aniztasun hoia lanean hasteko, ez? Gure buruen, gure eskema struktura hoetatik atratzen aldiren aukera horiek planteatzeko nolabait, ez? Eta hartzen duzu, eta ezakit, euskeran lantzen alda, sartzen alda perspektiba hau? Bai, ez? Leitzen aldugu testu bat baduena gaia izan daitekeena, gorputz irudiak, osea, denetan sar daitekela nolabait ikuspuntu hau, ez? Bai, sexualitatean, bai, espezifikoki igual orain solasen garen gorputzen aniztasunena. Ez? Eta zeinen importantia den bakoitzak bere... Eta hori da igual sexu hezkuntzan ere iten alden, arra nahi dut. Perspektiba guztiek pixket, ez? Izan dezaten sentsibilizaturik egotea eta izan daitzatzen betaurreko horiek, patuan iztasunanak, eta gero ja sexu hezkuntzako ikasgai bat balego, ez? Gure bizitza guztien lagunduko dakuna ulertzen, ezagutzen, zaintzen, onartzen, izango zela ja klabea. Batez ere ikasleek eskatzen dutelako. Bai. Ez? Zenbat institututan egoten gara ikasturte bakoitzean? Pila bat, zenbat eskola, hemendikara ibiltzen gara, batez ere Nafarroan, baina, bueno, Gipuzkoan eta Araban ibiltzen naiz ni, batez ere ez, eta batzuetan gaztei ikaslei galdetzen diegunean, zer da behar duzuena? Sexu hezkuntza gehiago esatute. Hau izan beharko litzateke, saio bat ez, bi ere ez, irakasgai bat izan beharko litzateke ez. Eta egia da gu sexologo moduan parakaidista batzuk bezala iristen garela eskoletara, saio bat bi suerte handia duten ikastetxeetan, lau bost saio, ez? Eta gainera, txiki-txikiekin egiten dugu lan, baita esan nahi dut, lehen hezkuntzan, aurre hezkuntzan, ez? Batxilergoan, lanbide heziketan ere egiten dugu lan, eta hori da eskatzen dutena, ez? Zergatik, hain zuzen ere, familian eta ikastetxeetan lantzen ez dutelako. Edo lantzen baldin bada ere, oso modu urrian, eskasean, ez? Igual, bai. Bai. Eta nola denek dugun punto importante bat, zer eman hontan, ez? Sai izateko anitzago, izateko nola denek eman dezakegun gure alean nola patzen aldugun, ez? Zerten dena. Bai. Ze behar dute, behar dugu, helduek ere bai, ez? Baten duela luek badakigula dena eta pastu dugula, ez, ze honekin ikaste prozesu hortan gaude eta egonen gara. Hori da, eta inoiz ez da berando gainera, ez? Berriki gure esperientziak ere esan digu, ez? Jubiloteketan ibili gara batez ere beran eta ez, lesakan, bortzirietan egon gara, eta egia da, jubilatuekin lan asko dugula egiteko. Eta zenbat duten gure erakusteko. Hori da, hori da. Horrekin gelitu nintzen igual batez ere, zenbat ikasi behar dugun, atratzen foku genital hortatik, atratzen, ez, bertze perspektiba batzukin, samurtasuna, dela gauza bat, hain pollita, hain gakoa eta hain guti dagona gure inguruen, ez? Bera, hau izan daiteke bertzegai bat ere, bai, samurtasunarena, ez? Osea, nola, garen samurtasunatik urruntzen, eta zeinen importantea den. Nola beraiek erakusten dakuten. Hori da. Beraz, samurtasunari helduko diogu agian, ez? Hurrengo programetan, eta, bukatzen joateko, ez? Esan dezakegu, sexualitateak ere ez duela dinik, ez? Eta gorputzaren garrantzia, ez? Gure aipatu nahi genuke programa honetan. Batez ere, jaiotzen edo jaio baino lehen ere, eta hil arte ematen den prozesua delako, ez da?
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.